asteburuan Zizurkilen 3. gazte eguna ospatu zuten. Iaz, 80 pertsonen inguru bildu ziren herriko gazteen arteko harremana bultzatzeko helburuarekin eta aurtengoan ere kopuru hori mantentzea lortu dute. Egunari hasiera goizeko 11 eman zieten herriko gazteen indar erakustaldiarekin. Egunaren erdian, bazkaria eta ongi amaitzeko berri txarrak eta zesumaren kontzertuak besteak beste. Txepetxa Gazte Asanblada da urtero egun hau ospatzeko lanean aritzen dena.